muskulatura erradialaren indartze ezentrikoa. Eserita jarriko gara, ukondoa tolestuta, besaurrea mahai gainean bermatuta, eskumuturra ertzean eta eskua mahaitik kanpo, erpurua gora begira. Pisu bati edo botila bat uri helduta, beste eskua erabiliz eskua altxatuko dugu, eta jaisteko mugimendua 5 segundoz geldiaraziko dugu. Eskua igotzean, besaurrea altxatzea ekidingo dugu. Hasierako posiziora itzultzeko, kontrako eskua erabilita egingo dugu. Eskuaren jaitsiera mugimendua geldiaraztean lortuko dugu ezentrikoa. Eta, beraz, pisua goratzea beti izango da pasiboa. Beste eskuak egina. 10 errepikapeneko 3 serie egingo ditugu, egunean behin.